frogan emaitzak ikusten, zer uste duzu edartatu dara? Eguneko enkumatarra, ez dakit den herriko historiz askorik ezagutzen da, baina ez du emoten. Zengo dani, ez? Itxiko dutzuete zati bat ikusten, gero adibide asko dauz, hirurogeita piku uste dut dauzela, ez dugu goratzen zenbat, baina adibide asko dauz eta oso interesantiek dira. Eta gauz asko lantzeko balizio daren, bai azkenien azpitxik gabena da, ze moduz, ez? Gure sineskerekin zelan baldintzatzen gauzen harremanak eta portaerak, ez? Zatitxu bat gehiago ikusko dugu? Hello again. Hello. I'm a little bit nervous, I have to say. Why? I don't know. Whatever his name, still call us, right? Yeah, sure. It's not, well, yeah. We did not trust us. Whoa! That is crazy. Spain, Portugal, 22%. Spain, yeah. Native American, 17%. Yeah. Oh my God. Southeastern Africa, 16%. Africa. Italy, Greece, 12%. Nigeria, 8%. Great Britain. Come on. 8%. Senegal, 3%. Ivory Coast, Ghana, 3%. Benin, Togo, what's that? Africa, yeah. More Africa. Bring it up. 2%. Mali, 2%. Oh, no, this is a joke. Eastern Europe, 0%. Middle East, 2%. Cameroon, Congo, 1%. Scandinavia! Oh my God! 1% Scandinavia. And Melanesia, 1%. What is Melanesia? This maps out the entire world because that's where you're from. This spot here, Melanesian, very last thing that you've got. That's what you would show up as if you were an indigenous Australian, if you were an Aboriginal. I have Australia! This is really unbelievable. Well, you're one of the most ethnically diverse people I've ever seen. If aliens landed on the planet and we had to send them a representative of the world, it would be you. From everywhere. I'm a real man of the world. I am. Bueno, ikusten duzuna, azkenien osori txidatzu, gustora ikusi zaitxuret. Kontu da, seguruenik ez da hongo beran esku, beran jatorri den, ez nondik norakoa da. Gure esku egoten dana, da horregaz zer ingo duten, behin hori ezagututa, behin hori jakinda, ikusi duzu ezin dan beren jarrerien niko optimista eta positibo ikuste esan ez. Badoz beste adibide asko oso txarto bizi darena, euren espektatibatik kanpo gelditzen dan erantzuna. Azkenean bakoitzak bere motxili edaroa, beren herriko historia eta berena pertsonala, eta horrek asko baldintzatzen da zelan bizi dugu zan
egoerak, informazioa zelan manejatzen dugun, eta gero ze erabaki hartzen dugun horren aurrean. Bueno, adibide txiki honegaz, erakutsi nahi izan dutzuet hori ez, gauza batzuk bai dagoela gure esku, eta beste batzuk ez. Baina beti egongo dena gure esku da, dekogunagaz ze jarrera hartu eta zeintzuk portaera garatu. Eta hori pertsonen kudeaketan oso garrantzitsua da. Ezin izango dugu aukeratu lankideak askotan. Baina, bueno, bai aukeratu aldugu ze harreman mota garatu nahi dugun eurekin. Eta zer zaindu aldugun zentru moduan da zer ez. Orduen, pasako dugu. Hau da apur bat horren erantzuna. Gure abiapuntua zalantzan jarri. Besteekin harremana izaterakoan, erlazionatzerakoan, besteekin komunikazio estilo bat edo beste garatzerakoan, lidergo estilo bat garatzerakoan, baldin eta garatzen duzuen. Bueno, hemen ez da irakurtzeko, bakarrik da ikusteko, hori, gero autodiagnosiko egiten duzuen dien, aurrera kamarko horretan, zeintzuk izango diren irakasle atal honetan egontzen jatzu esan eremu nagusiek, ez? Eta ikusten duzuen, bat adala hezitzaileak nola zaindu eta atenditzen ditugun, hori landu, eta horren azpizen hautaketa elkarbizitza, ezagutza eta kompetentziak nola garatzen ditugu, ikastetxerekin nola konprometitzen garen, eta lidergo ahalmena nola zabaldu, eta azkenin horren inguruko emaitzak. Bueno, Barkatu, gauzatxu. Tresnan bai aldatuko dugula kontzeptu hezitzaileana. Hasiera baten horrela adostu edo pentsatu zen, pixka bat nahizalako zabaldu filosofio hori, danak garela hezitzaile, bai irakasleak eta ez direnak be, zentro baten dagozan heinean, ikaslei jaso egiten dabe baita ere bai jantokiko pertsonek, zein administraziokoak, baina nola be bai gero hausnarketa baten ostean, beste lantalde baten, ikusi dugun hezitzaile kontzeptu hori nahastu lehikela hezitzaile existitzen den figura horregaz, azken baten aldatuko dugu tresnan da irakasle eta irakasle jarriko dugu da listo. Hori asterisku moduen jakin deizuen, aldatuko daulendik hartuta dau da listo. Orduen ikusten duzue horrek berez oso eremu potoloak direla. Horretu hartzen lidergoak, gaitasunak, zelan zaitzu, konpromisoa, formazioa, komunikazioa, danak argitziek kontzeptu asko suposatzen dut manejatzen dozu ezala eta situatzen zariela. Ez da haina alor teknikoa, igual estrategia talien berez kontu tekniko gehiago dago. Atal honetan suposatzen dut, ez ez. Indokena da aukerak eta bat. Ikusitxe zuen diagnosi plantilla horretan zeintzuk galdera eta zeintzuk kontu agertzen diren, aukeratu dut ez puntu batzuk aipatzeko txienez eta kontzeptu aldetik argitzeko. Gero zuek esan goztazuen, zeozerria bergitxu behar badot edo ez. Zatera, hor hautaketa ikusten duzuen horretan, harrera planaren inguruko aipamen txiki bat ingo dut, bale? Elkarbizitzaren inguruen gogo betetzean neurtzeko tresna batzuk. Zeintzuk izen aldiren eta ze baldintzatan erabilia diren. Ezagutza eta kompetentzia lantzerakoan, formazio planen logika eta neurketa pista txiki batzuk. Barne komunikazioan, hor azpiko hiru gaizek igual erdi batera landuko dute ez talde lana lidergoa eta bar, ideia klabe batzuk. Orduen, harrera planaren inguruan, galdera moduen planteatu dut hausnarketa. Egiten duzu harrera plana, zuen zentroetan langileei, jarraitzen duzu existitzen den protokolo da zeuen adan bat erabiltzen duzu. Berez existitzen dena. Osa, existitzen dena nahi dozu esan dauela orokor bat ja datorrena departamentutik harrera plan bat? Eskolak sortzen bat. Eskolak berak sortzen bat. Eske... Bilezu zarekoa, kalitate hezkuntzan sisteman ja bada hori perre ez dakizten, ez da? Hori, Bale. Hori izan, askotan bintzet irakasle askorekin eta langile askorekin berbaiten esperientzia izaten da nahiko traumatiko astot esango beha. Nahiko deserosoa. Zentru batera horbiltzen garen, zentru barri baten hasten garen lanien,
ala moduzko harrera egiten dira, ez? Orduan, hori zaintzi garrantzitsua da, azkenean hasierako harreman bat da, markatzen da segurenik gero ezer etorko da, eta orduan behintzat, landu beharreko kontu batzuk agertzen direnak. Lanpostuen profila, zuen eskual dago neurriren batean. Bueno, eskara horretan lan egituko zuek proposamena inaldozu, ez da? Eta eskaera bat inaldozu, gero zerbitzu zentraletatik zer datorren, beste kontu bat izango da, ez da? Baina behintzat, hori, arduradunen funtzioak eta definitzeko eskumenik bai, ikasketa buru tutore koordinatzailea izan nahi dut. Igual hor maila gidauz, ez da, gauza bat da, lanpostu jakin bat betetzeko egiten dozuen eskaera, eta beste gauza bat da, zuen funtzioak betetzerakoan, batez betalde arduradun moduan, egiten dozuen gausnarketarik, hori ez, identifikatzeko gaitasunak eta ez dinot bakarri gaitasun espezifikoak edo teknikoak, edo nabil igual, edo horren ondoan egon aldire zeharkakoak eta emozionalak eta bat. Bai, gaur egun soft ingeles ez da bigunak ezoten egin, ez da? Bai, hasieratik, baina, bueno, niri gustatzen bereizketa hori. Esan nahi dut, zergatik lotzen dut harrera planarekin, harrera planien logikoa izango litzelako, txekilako esatik, honetarako deitua izan zara, honetaz gain gu proiektua beteko guz martxan, zertan guztako egatzen parte hartzea hau beste, eta jakin daizule zure funtziotik espero duguna, gaitasun aldetik hause eta hause dela. Ez dakitxo horren bestera goiten dugu. Hori, aukera bat izan alda bitzek, baloratzeko. Eta gero hori, egiten zain harrera plana esan duzu, eta hori hezkuntza proiektuarekin jasota dago? Hezkuntza proiektuan jasota dago, lotuta dago? Beste koherentzia emoteko modu bat izan alda, ezta? Behintzen, hori funtzioen definizio hori, ez? Zuen kulturarekin bat, norabide bat hartu edo beste bat hartzeko. Eta horreko zu harrera planaren puntu oinarrizko batzuk, ez? Ongi etorri eman, agurra, modu formalean ematen altzaile. Nork, noiz, non, hori zainduten da? Zaintzen da? Ze, klaro, ez da berdine handi pasatzen da, aiba, zeitzen dozu hor pasilloan itxaroten. Torri, barrez izara, bale? Edo, ja, Aba itxaroten da, ez dakit nor, harrera baten, arduradune, ez dakit ikasketa buru izin bidan, edo zuzendariz izin bidan, edo ez dakit nor. Zentroaren ezaugarri nagusiak azaltzen diren, ez dakit, dokumentaren bat eskaintzen duzuen? Ez dakit, papelan edo online edo dana dela, digitala edo dana dela, lanpostuaren taldeen inguruko ezaugarriak, plan estrategikoaren norakoak azaltzen dira, eta plan estrategikoa bera eskuragarri jarri. Hori aukera bat izan alda, harrera planean sartzeko. Horrekin batera, urteko plana. Zentroa ezagutzera eramaten da, tur txiki bat egiten dut zazu edo ez? Bale, oso. Eta lankideek aurkezten dira. Zein duen duzu, klaustroan ez duzu dengo, banan aurrean, ez? Suave, ez? Garaia zara. Segun izatu zen. Hori da. Bueno, ez aztu zain duen behar duzuela, ez? Emote motzoak oso kantzeko bat, da gero, orden hori, altura garrantzitsuenen berri, erreferentziazko lankideren bat aurkezten da gidari bezala hori, erabiltzen duzuen? Hori interesante izin alda, bintzete erreferentziazko... Gana duzu gidari figura hori, bai, euki? Danetari, no, da. Mintegi buruak entitatzen erreferentziazko pertsona? Bai, lehenengo ikasketa buruak jarrera, hola, baina zuzenian mintegi burua. Ondo. Bai, ze askotan, urbilauko bat izatea logikoagoa da. Gauza, edo zein konturako bezala joan ikasketa buruan ez, planteatzen. Baina bai, erreferentziazko persona bat egitie, hori, zalantza nagusi batzuk argitzeko ondo dago, ez? Segurtasun puntu bat ematen dutzu, ez? Eta gero aldiro zuzendariarekin, edo beste figura batekin, biltzen dira kontraste egiteko zen edo ze moduz, ondo situatu zara, zeo zer behar duzu, eta gire handik iruile betera, ez dinate astero, Bai, polako zozer? Jarri petxiki bat, igual modu informalago batean inalda, haitxe, urbildu eta, Bale, eta
Harrera planaren kontzeptu ideia hori situatzen zari, bai? Bai, ez, kontzeptuaketik bai, ez da? Eta zeintu duza zein duan dire. Bueno, elkar bizitza. Claro, hau be oso gai zabala da, baina honegaz indokena da, bueno, gero sartuko naz, baina hori gogoetetaz hori inkesta eta lakoak azaltzeko. Gogobetetzea, jasotzea, ez dakiteago egiten dozuen ja sistematikoki, ja zuen lan egiteko moduetan sartu nire dagoen, edo ondino ez. Hone, ez padeko zuen itxura hori sortute, egizia da batzutan erresistentzia puntu bat egoten dara, ez da, langileen aldetik. Ez dakit zuen esperientzia, edo ez eta hasieran. Ez kauzo itxute gure buru ebaluatzen, edo beste batzuek gure burua ebaluatu dizien, ez? Alderantziz bai, hori da gure lana. Da batzutan kostatzen jako, ez? Eta bizida batzutan ez dakit, zuen zentro bakoitzen igual desberdin, ez? Baina fiskalizazio puntu moduan edo... Eta gainera kuestionatzea nire profesionaltasune, nire eremuan sartzea hori lan duen bide, Zen ero inkesta bat edo gogobetetzen inkesta bat pasatu orduko sensibilizazio lan baten beharko da, eta jendeak ondo ulertu beharko da, hau dela tresna bat gehiago, gure jardu ere hobetzeko. Eta danok dekogula zer hobetu, eta nik ez da bela esan nahi profesional moduan zalantzan jartzen dugunik persona hori. Baina, igual, espektatibak estatoz bat eskaintzen danarekin, edo kontu batzuk ez dira horren beste zaintzen. Oitxute gauzeno gile egunero ebaluazio prozesu batetik pasatzen, bueno, ja haikezi dugu relatibizatzen baite, ez? Batez be kritika, klaro. Baina, bai, bada, azpizin beti dauz zer hausnartu eta zer aztertu, ez? Orduen, hori, hobetzeko dela, eta bi argi duki da, bai? Zalantzan jarri gaur egiteko moduak eta aldatzeko prest egon kolektibo moduan, zentru moduan, eta gero, ez dakize puntutaraino banakako jarduera aztertuak diren. Erabakiak hartzeko informazioa behar dugu, eta horregatik pasatzen da inkesta hau garrantzitsua da. Ez badago jaso modu sistematiko batean zer den familien percepzioa gurekiko, zate baterako, intuizio eta sentsazioetan oinarritzen gara gure lan egiteko. Egiz da feedbacka modu askotara jasotzen dugula, bileretan, tutoretzatan, hau beste da, badoz modure jasotzeko. Baina guzti hori espada jasotzen, sistematizatzen, gero aidean sentsazioarekin funtzionatzen dugu. Bueno, kalitate kontuetan zabizen egin garrantzitsua da, datuetan oinarritzea erabakiak hartu ahal izateko. Eta ganera ikustea datuen bilakaera urtietan zier, eta da. Orduen, galdetu ezkero, beste kontzeptu bat, erantzuna egon behar da. Zan edot, ez da balizio, jenteari eskatzea legin bat, gogo betetzen inkesta bat betetzeko, zate baterako, eta gero, ez da gehuzo gertatu zen. Hori nioiz gertatu koiatzuen igual, ez? Frustrantea da, frustrazio puntu bat emoten da. Zer gertatu zena dela, zalegin bat egin dugu, eta hueltan ez da erantzunik emoten. Hor konpromiso bat egon behar da, emaitzak aurkezteko, eta ez bakarrik emaitzak. Emaitza horrek aztertu da gero, proposamen bat, konpromiso bat, ekintza plan bat aurkezteko. Aldan puntuan, bai? Bestela, ez hasi prozesua. Galdetu eta gero kajoien gordekoa dugu, aztertu barik erantzunak zeintzun diren eta horregaz ere egin behar dugun, ez hasi prozesua. Ze azterakoan dira espektatibak sortzen gabiz. Hau, ikusten duzuen? Orduen, zentroaren heldutasunaren arabera, komilarten jarri dut, baina, pentsatu beharko da zein den metodorik egokiena. Igual ez gauz prest, ondino modu jakin batzutan funtzionatzeko, eta hori ikusiko duzu ez aukera desberdin batzukoan. Eta azkenan jarri dutena kontuz espektatiba faltsuak sortzearekin. Ez badago gure esku, ez galdetu. Orden, soldaten inguruen igual ez galdetu. Total. Segatik, ez lehen soldatena gaitik. Galdetzen badugu espektatiba sortzen da. Hor, sartzen gara buru belarri, eta eskaera batzuk egiten dugu, eta ganera gero inkestetan egoten da leku bat gure iritzisek eta proposamenak eta itxeko hor betetzen dugu zestakizena proposamen, alperrik. Hori ez da gongo gure esku.
Orduen, ez bada gure esku ez galdetu. Egiten duguna da lorrein dukidua. Bai? Gure esku dago esan kontuetan, zentrauko gara. Bai, eta oso horregaz? Orduen, zeren inguruko kontuak jaso aldiren? Bueno, errendimenduzko datuek, jakitxiko gogobetetza maila, ez da bakarrik inkestan bitxartez jasotzen eta lortzen. Esate baterako datuen bitxartez belortua da. Zentroak berez jasotzen duguzen datuek, ez? Absentismo maila, lantaldeetan partaidetzak, kexak eta irodokizunak, bueno, hortik behatara alda informazioa jakitxeko zein da langileen gogo betetze maila hori, ez? Gero, inkestetan, baldintza batzu zaindu beharra dauz. Batzutan, kortapetak egiten duguz, da, ez dakizen zentruk pasaudoz diren inkestatan, kontuz. Tresni espadana, alperrik, gabiz. Hortik ataratzen dena, ez da ona izango. Orduen, tresni ona izan dire, ondo zainduta ganera beran diseinuen. Itxien ez baten. Gero, errepikatzen dugula ere hori, galdera bat aldatu da, bueno, baina, itxien ez baten ondoen beharko dugu. Kontuz, beste baten erabiltziegaz, hasi sin maz. Orduen, informazio representatiboa jasotzeko balio da, pertsona kopuru handiarekin erabiltzen diren normalean, bestela beste teknika batzuk erabiltzen diren. Momentuko argazkia ataratzen dabe, ez da, hurreman jarri dut uste dut, ez dute emaitzen zergatia jasotzen, bakarrik argazki bat, Horrek esan nahi du guztiz erabaki horra dela horretaratzen dena? Ez. Da, pista bat. Eta hortik seguruenik batez bezoze ezpadutzen enkajatzen, harakatzen, jarraitzeko aukera bat da. Da, pulso hartzen. Langileen gogobetetze mailari, zein arlotan gustora hau, zeinetan gitxi hau. Eta ondo ditzen jauta badan, normalian informazio interesantea moten dago. Oin, behin betikoa dela eta horregaz aurrera topera, ez, kontrasta baldire gauza asko, eta batez zergatietan sartu zen dugu. Orduen, informazio kuantitatiboa jasotzen dabe. Adierazleekin lotuta egon behar dute galderak, zer da jakin nahi duguna? Ez da galdetu galdetziarren, zer jakiteko? Eta gero horregaz, zer eiteko? Horren, adierazle famatu horrela hartuko ziren, ez da? Den baino gai jaute. Horrek, aldez horretik pentsauta egon behar. Eta horrekin gero galderak diseinau. Inkesta diseinatzeko adituekin egin behar da lan edo behintzet, ez dinot kanpokoak izan behar direnik, igual zentruen ez dakit, horretan aditu eta aritu edan bateko zuen, aprobetxa. Baina bai fitxa teknikoa, inkestek eta inkesten diseinuak eraten daben fitxa teknikoak ondo egitea garrantzitsua da, bilatzen dugun hori dalako. Esanguratsuak, errepresentagarriak eta fidagarriak izatea. Hori izpada betetzen, alperri gabiz. Gu pasau dugu, ez. Gure badugu gero horregaz lan egin beti esan dugu lehen. Hau egiten badugu da informazioa jaso. Eta informazioa horregaz erabakizek hartu, gauzak aldatu, landu. Orduen, benetan, tresniek ona izan dira. Ez da aurreko baldintza betetzen ondoren ateratzea alperrik izango da, erutxo izan dutena, arinak izan behar dute, hor beti ez dugu lortzen. Kriston inkuesta egiten dugu da gero, ez dugu barrio harrapatzen horrekoan. Horreka puntu bat topau beharko dugu. Gauza garrantzitsua galdetu gai, baina lar luzie eta batez be zaile betetzeko ez da interesatzen. Gero, noiz pasatzen da inkesta? Hor zentrue zintzua eta ausarta izan beharko da. Eta aprobetxatu beharren onura momentu batzuk edo lasaitxasun momentu batzuk oporran aurretik justu edo ez da. Edo orduntxe oporretatik etorritxe edo. Ikusi beharko dugu zeintzuk diren momenturik interesantienak informazio esanguratsua eta representagarria jasotzeko. Batzutan gure kontra etorriarren, ez da kontu argazien guapo urtetzien. Da benetazko argazki bete edo bintzet zintzuen daratzi. Gero, egin dugu, egin behar dugune. Geuretzat da. Gero ez behar guztetan argazile, ez egatutzi. Ordeno, objetibotasuna komila artien, berez ez talako inkesta baten objektibotasunik ez da jasotzen, percepzioa jasotzen dire, baina, bueno, horreka hori, Zein metodoren itxartez jaso informazioa? Partaideen arabera. Batzutan inkestak proposatzen dire,
eta, bueno, sarean eskaintzen da gure plataforman, eta ez da inok erantzuten. Esperientzia hori badeko galdatu beharko den metoa. Oitxurarik ez badau bat ez ben. Zuek ezagutzen dozu zuen jentiok, zuen dinamikak zeintzuk diren, eta horren arabera, kentzau, plataforman bitxarte izan dira, bertan izan behar den espazio jakin baten momentu baten, klaustoro bukatuta gero geldi hemen dano, eta ez da gitzer, edo zelan izan behar da. Inkestaren sarreran azaldu beharko da, inkestaren zertarakoa, noiz emango da, eskerrak emon, ez da inoiz obran, anonimotasunan bermatzen dela gogoratu eta argitxu, eta batzutan datu gehiago emoten dire, hori esateko zein izango da, sistema, informazioa jasotzeko sistema, eta zelan gero esplotatuko diren datuek, eta hola, situatze zarien, galdearik, horren inguruen? Zaintzen duzue hau? Batzuk bai ez dugu, batzuk bai ez dugu.